Ondarruko bertso topaketa, Zaldunbeko eta Zubizarreko 6. mailako ikasleak izango dira protagonistak, txalo bero bat zuen buruari eta gaineko gure. Badakizue urtero legez geure frontoian gaur behin gara alkartu onuzkioia eskolaz ere egintzarien askatu bertzoak ondo ganoraz bota ta ez zaitezen naztatu eguraldia lagun dagota eguerdi hontaz gozatu. Anti un motor